Ongi etorri enplegagarritasunerako ibilbide pertsonala bat, moduluari buruzko ikastaroaren 3. deialdira. Bideo honetan, ikastaro honen programa eta ezaugarriak aurkezten dizkizugu, bertan eroso ibil zaitezen. Dakizunez, uztailaren 18ko 659/2023ko errege dekretuan modulu berriak agertzen dira, eta horien artean daude EIP 1 eta EIP 2. Heziketa zikloetako ikaskuntza prozesuetan sartzeko, ondo ulertu behar dira helburua eta ezaugarriak. Hortik dator ikastaro honen egokitasuna. Ikastaroa laneko prestakuntza eta orientabidea espezialitateko irakasleentzat da. Gutxienez 10 ordu beharko dituzu ikastaroa amaitzeko. Ikastaroa erabat online eta asinkronoa da. Ikastaroaren ziurtagiria lortzeko, prestakuntzaren 90% osatu behar da, eta horrek esan nahi du eduki guztiak biztaratzea eta eskatzen diren jarduerak egitea. Ikastaro honek 3 atal ditu. Lehenik eta behin, moduluaren ezaugarriei buruzko informazioa izango duzu. Ondoren, modulua Euskadiko lanbide heziketako ereduan integratzearekin lotutako edukietara sartuko zara. Eta, azkenik, modulua martxan jartzen lagunduko dizuten hainbat baliabide aurkituko dituzu. Ikaskuntza ibilbidea prest dago ikastaroa urratsez urrats, modu ordenatuan osatzeko. Horrela, jardueren zerrendan batzuk, giltzarrapo baten sinboloarekin blokeatuta agertuko dira. Aurreko jarduerak osatzen dituzun neurrian desblokeatuko dira. Ikastaroan ikasteko metodoa oso erraza da. Lehenik eta behin, edukietara sartzen zara, eta ondoren, landutakoari buruzko gogoeta egin beharko duzu. EIP 1 moduluaren ezaugarriei eskainitako atalean, etorkizuneko ikaskuntzen Euskal Institutuak moduluaren helburuei, ikaskuntzaren emaitzei, ebaluazio irizpideei eta kontuan hartu beharreko beste ezaugarri ofizial batzuei buruzko informazioa eskaintzen digu. Euskadiko lanbide heziketan sustatutako ikaskuntza ereduak ezaugarri bereziak ditu, eta horren ondorioz, modulua testuinguruan kokatu behar dugu. Atal honetan, Italentek eskainitako informazioa aurkituko duzu, modulua integratzeko moduari buruz, moduluaren garapen esparrua, metodologiak, beste modulu batzuekiko sinergiak eta zeharkako izaera kontuan hartuta. Azken atala dinamizazioa arintzen duten baliabideei buruzkoa da. Zehazki, autoezagutza teknikekin, ibilbide pertsonalekin eta enplegagarritasunaren inpaktuarekin lotutako baliabideak. Espero dugu ikastaroa baliagarria izango zaizula eta horrela zure irakaskuntza lanak erraztasunez eta eraginkortasunez egin ahal izango dituzula.